Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon ikusentzule eta ongetorri gaurko saio berri honetara. Maiatzak 11 dugu gaurkoa ostirala eta zer izango dugu? Iruin herriko hotxetan gaur bi erreportaia izango ditugu, bat ordez atzo Maialen Lujanbioren elkarrizketa bota behar genuelako, baina arazo teknikoak izan genituen eta azkenean ezen emititu. Orduan gaur botako dugu, ez galdu, oso interesgarria delako, eta ondoren beste erreportai bat izango dugu. Aurten, maiatzaren 22an, Aizkabako presondegian izandako ihesaldi erraldoi horren 80. urteurrena beteko da, eta hori dela eta planetarioan horren inguruko erakusketa dago. Argazki erakusketa eta baita dokumentala emititzen edo botatzen dute. Gaiaren inguruko oso erakusketa osatua da eta han egon gara. Eta gero zuek gure erreportaiarekin ikusteko aukera izango duzue. Aizkaba 1928. Urtetik 2018. urtera arte izenburua du erakusketak eta esan bezala gero botako dugu. Ondoren gaur elkarrizketa bat izango dugu. Maria Morales eta Renata Koso Laskurain zentrutik etorriko dira. Gaur denboraren kontzientzia izenburua duen liburuaren aurkezpena egingo dutelakoan, baina aurretik Salvatik pasako dira eta hemen gurekin aurkezpen hori egingo dute. Eta gero amaieran artearen ibilbidea izango dugu. Iñaki Bilbaoren margolariaren erakusketan egon ginen, Iturramako Zibiboxean maiatza osoan zehar ikusgai egongo dena, han egon ginen ikusten, grabatzen eta gero zuek ere ikusteko aukera izango duzue. Hori amaieran, orain efemerideak. Gaurko lehenengo efemeridea 878. urtean gertatu zen Txinan. Wang Jie izeneko txinatarrak historiako lehendabiziko liburua argitaratzea agindu zuen, Diamantearen Sutre izenburua zuena. Eta duen oraindik existitzen delako. Salto egingo dugu orain 20. mendera, 1981. urtera. Estatu Batuetako Miami hirian Bob Marley jamaikarra, reggae musikari ezagunena, hil egin zen minbiziaren ondorioz. Gaurko titularrak ikusteko unea iritsi da. Goazen. Nafarroako Memoriaren Institutoak liburutegi espezializatuta eta dokumentazio zentroa izanen ditu. Gobernuak 2015 geroztik sustatzen dituen memoriari buruzko politika publikoak koordinatu eta bultzatuko ditu egitura berri honek. Parlamentuak Espainiari kode penalean ere onartu gabeko sexu harreman guztiak erasotzat hartzea eskatu dio. N121, N121B eta NA 1210 errepideetan kamioien joan etorria mugatzeko neurriak ekainaren 4ean abiatuko dituzte. Loxin enpresako langileek greba mugagabea eginen dute. Bestalde ireki eginda Pellejerias zokoko domoa, hiri baratzaren ondoan dagoen zurezko azpiegitura semiesferikoa. Garapenerako ostirala deritzon ekitaldia Kondestablen jauregian ospatu eginda. Errenta bermatuak jasotzen duten jendearen kontratazioa izan da jorratu duten gaietariko bat. Gaurko egunkarietako azalekin jarraituko dugu. Ea zer daukagun Diario de Navarra egunkarian. Goian lerroburu nagusian hau irakurri daiteke. Bortxak eta salaketak handitu egin dira Nafarroan, batez besteko astero bat gertatzen da. Azaleko argazkian Amaia Romero iruindarra eta Alfred García ageri dira, asteburu honetan Eurovision lehiaketan abestuko dute eta. Azpian hurrengoa jartzen du. Atzerako kontaketa Lisboan. Diario de Noticiaseko azalean hau daukagu.
Lerroburu hau nabarmendu dute. Gardentasun legeak eta ustelkeriaren kontrako bulegoak Nafarroa blindatzen dute bezero konkretu batzuen aldeko mesedetan aritzera eta jardunbide txarretara bueltatzea ekiditeko. Azaleko irudian Amaia Romero iruindarra eta Alfred Garzia musikariak ikusi daitezke. Titularra Amaiaren esaldi bat da. Edozein gauza gertatu daiteke, zaila da, baina Nafarroara garaipenarekin bueltatzea zoragarria izango litzateke. Gara egunkarian, lerroburu nagusiak halaxe dio. Itun antiterroristak ez du presoen topaketa saihesten. Beherago zenbait tanke erakusten duen argazkia dugu. Ondoan eskuinean hurrengo titularra ageri da. Israelek Siriara azkenengo hamarkadetako erasorik handiena jaurti du. Euskal komunikabideen txanda da eta berri egunkariarekin hasiko gara. Goian lehendabiziko argazkian, Quim Torra proposatu du Puigdemontek, izenburua duen irudia daukagu eta bertan Quim Torra agertzen da. Beherago, gainontzeko edukietan, Arian atalean, Mondragonen aurkako auziak preskribatu duen aztertuko du epaileak. Horren azpian, Rajoyk biktimiei eta alderdiei esan die ez dela aldatuko espetxe politika. Beherago, Memoria Historikoaren Institutu Publikoa sortu dute Nafarroan. Eskuineko zutabean, Teresa del Valle Murga agertzen da, izenburu hau eramaten duen berrian, antropologia feministaren sustatzailea. Horren azpian, Israelek azken aldiko erasoaldirik gogorrena egin du Sirian. Kirolari dagokionez, Jose Angel Zigandak ez du jarraituko Atletiken. Eta bukatzeko, auto-ilarak saihesteko Bilboko itsasadar azpitik tunela egingo dute. Euskal Herria Irratiko web orriarekin amaituko dugu. Frankisten omenezko plakak kendu ditu Koreiak. Hori da lehendabiziko berria. Horren ondoan eskuinean, ausartak kantua momentu zailei aurre egiteko, eta hor bideo bat zintzilikatu dute. Beherago ezkerrean, Barkosen esaldi bat. Euskara mehatxu gisa ikusarazi nahi izateak asko dio batzuen maila politikoaz. Eta bukatzeko eskuinean, kantu eta hitza zikloa beteta, Mice, Don Iñorrez, Javier Muguruza eta bar. Jarraitu dezagun gaurko eta asteburu honetako agendarekin. Maiatzaren 13 arte, igandera arte, Nafarroako 17 taberna eta jatetxe ezberdinetan, Nafarroako zein zuri eta ardo gorriaren 5. astea ospatuko da. Gaur eta maiatzaren 29 arte, Nafarroako parlamentuan, lur azpitik lur azaleratuz erakusketa ikusgai egongo da. Ezkabako presondegiaren inguruko erakusketa da. Gaur eta ekainaren 15 arte, gai berdina landuko duen edo protagonista daukan beste erakusketa bat planetarioan eskaintzen da. Ezkaba 1938tik 2018 urtera arte. Gaur arratsaldeko 6etan Iruñean zaldi txuriaren txokoan, Nafarroako dantza garaikidearen jaialdiaren barne, Kalintri paseo taldea dantzan ikusteko aukera izango da. Ikuskizuna ikusteko sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7:00 Sanduzelaiko Zibiboxean txalaparta jaialdi bat hasiko da. Txalaroa 18 ez da berria eta Sinkopados musika taldeak estreinatuko du. Sarrerak 3 euro balio du. Gaur gaueko 10:00 Zitadelan gaua gizarte postkapitalista bat ikusten lo egiten dugun bitartean ikuskizunaz edo esperientzia artistikoaz disfrutatzeko aukera ere izango da eta gainera honetaz disfrutatzeko azkenengo aukera izango da. Azkenengo eguna baita. Egun ezberdinetan ospatu egin da Zitadelan jarritako karpa erraldoi batetan eta hori bai lekuak mugatuak dira. 20 pertsonentzako lekua dago eta sarrerak 10 euro balio du. Bihar gaueko 9:30 Zentral Cafe antzokian kontzertu bat. Enemigos Intimos taldearen eskutik izango da eta sarrerak 10 euro balio du.
bomboseo en La Habana, Casanova en Venecia, anciano en Sanglinar. Goizean eguzkitsu egongo da, arratsalde gau partean zeroa tarteka lainotxo egongo da, bero lainoekin eta zaparrada trumoitsuak bota litzake. Hego haizea ibiliko da, arratsalde aurrera joan ala, haizea iparraldera aldatuko da. Temperatura maximak asko igoko dira. Larunbatean zeroa oso lainotxo egongo da eta zaparrada botako ditu, gauean atertuz joango da eta ostarteak zabalduko dira. Ipar haizea ibiliko da ziertzo bolada gogorrekin, Nafarroan. Temperatura minimoak gutxi edo nahiko igo eta maximak asko jaitsiko dira. Igandean giro goibela eta euritsua izango dugu eta ipar mendebaldeko haizeak ezatseginagoa egingo du aroa. Hasieran euria kostaldean egingo du, baina eguerditik aurrera ja lurralde osora zabalduko da. Nafarroa hegoaldean soilik eutsiko dio ateri, elurkota egunak aurrera eginala igo egingo da, baina hala ere elurra egin dezake gailurrik garaienetan. Ipar mendebaldeko haizeak tarteka enbarazo egingo du bereziki kostaldean eta Ebro ibarrean. Temperatura maksimoak igo egingo dira pixka bat, baina hala ere giro freskoarekin segituko dugu. Albisteekin pasako gara. Goazen zizurrekin. Pakitan Sahaur eskolan onartutako umeen behin-behineko zerrenda eta itxaron zerrenda osatu eginda. Erreklamazioak gaur arte aurkeztu aldira, maiatzaren 11 arte. Dena udalaren webgunean kontsultatu daiteke eta matrikula egiteko prozedurarako informazioa ere zintzilikatu egin dute. Bestalde, zizurren jai nagusiak iragartzeko kartela aukeratzeko txapelketa edo lehiaketa jarri da martxan. 18 urte gorako pertsonei zuzenduta dago, teknika librea da eta lanak originalak ez izan beharko dira. Epea ekainaren 15ean amaituko da. Eta zizurrekin bukatuz, atarrabiarekin jarraituko dugu. Maiatzaren 25 arte, 2017-2018 denboraldian udaletxeko kirol eskoletan izena eman zutenek 2018-2019 denboraldian eskolan jarraituko duten ala ez, baieztatu beharko dute 012 telefonora deituz edo Atarrabiako udaleko herritarrendako arreta bulegora joanez. Atarrabiako udalaren webgunean dena azaltzen da. Bestalde, udalak Uharteko udalarekin hitzarmena adostu du ekainean zehar ikeriketa ikastaroak Atarrabian egiteko. Helduei eta umeei edo aurrei zuzendutako ekintza izango da, ekainaren 4tik 22 bitarte gauzatuko dena. Inskribatzeko edo izena emateko, maiatzaren 21tik ekainaren 1 arte aukera izango da Atarrabiako martiketen. Atarrabiarekin jarraituz, ekainaren 2an 16 eta 30 urte bitarteko gazteei zuzendutako rafting irteera egingo da. Parte hartzeko izen ematepea maiatzaren 2tik iregita dago, beraz, 11 arte, gaur arte, aukera izango da. Gaztelekun egin behar da. Amalur haur eskolan onartutak izan diren haurren behin-behineko zerrenda ere osatu egin dute Atarrabian. Udalaren webgunean kontsultatu daiteke zerrenda hori eta orain erreklamazioak egiteko aukera dago. Hori bai, gaur azkenengo eguna da, maiatzak 11. Erretiratuen klubaren sarrera egokitu egingo da han Atarrabian eta maiatzaren 22 arte proposamenak aurkeztu ahalko dira. Informazio guztia udalaren webgunean.
Martiketeko taberna, terraza eta igerilekuak 2018 urteko udan kudeatzeko deialdia zabaldu da. Eskaerak maiatzaren 24 arte igorri ahalko dira. Txakurren jabeentzako da hurrengo berria. Amorruaren aurkako txertoa jartzeko hitzordua ekainaren 2an izango da. Landazabal industrialdeko udal biltegian egingo da, eta eraman beharrekoa prezioa eta bestelako kontuak ezagutzeko edo gaiak ezagutzeko udalaren webgunera jo beharko da. Atarrabiako udalaren aldizkarian erredaktore eta editore lanetarako norbait behar da. Interesatuek maiatzaren 24era arte parte hartzeko edota bere burua aurkezteko denbora izango dute. Eta orain Iruñarekin jarraitu eta Iruñerriko albisteak bukatuko ditugu. Udalak elikagai industriako goi mailako teknikoa aldi baterako kontratatzeko hautaketa frogen deialdia zabaldu egin du. Eskaerak maiatzaren 17 arte aurkeztu ahalko dira. 4.124 pertsonek Sanferminetako kartela aukeratzeko edo hautatzeko bozkatu egin dute. Azkenengo 8 urteetako parte hartze handiena izan da. Udalak Iruñarrok jaialdiaren 2. ediziora joateko 5 abonamendu bikoitza zozkatzen ditu. Parte hartzeko iruñakulturada.eus webgunean izen emate hori edo 5 abonamendu horiek lortzeko aukera izango da. Nekazaritza makinaria saltzailea behar da Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen, mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali naiara.canbra@randstad.es helbidera. Nekazaritza makinen mantenimendu lanak egiteko langilea behar da Iruñan, lanbide ikaskera mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali naiara.canbra@randstad.es helbidera. Frantsesa dakien administraritzako erdi edo goi mailako titulazioa eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali alberto@francesoui.com helbidera. Nekazaritza makinarien soldadorea behar da Iruñan. Erdi maila eskatzen da, mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali naiara.canbra@randstad.es helbidera. Fresienen ez dira ikasketa berezirik eskatzen, ETT kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali laura.rodriguez@nortempo.com helbidera. Frantses irakaslea behar da Gorraizen lizentziatua izatea eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ecoleanschool@gmail.com helbidera. Giza baliabideetako administraria behar da Iruñan, goi mailako giza baliabideen esperientzia izatea eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ofertas@proiseret.es helbidera. Instalazio elektrikoen teknikaria behar da Iruñan, elektrizitateko goi maila edo baliokidea izatea eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali rrhh@sermelmac.com helbidera. Formazio teknikaria behar da Iruñan, goi maila edo baliokidea eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ofertasempleo@animsa.es helbidera. Harrera lanetarako langilea behar da Iruñako hotel batean, diplomatura eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali empleo-teleoferta@gmail.com helbidera. Soroslea behar da Iruñan, sorosle ziurtagiri profesionala izatea eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali mantenimiento@larraina.es helbidera. Eraikuntzarako 4 peoi behar dira Iruñan, igelzeroiak kintzak eskatzen dira. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali info@aqualur.es helbidera.
Sukaldeko laguntzailea behar da Iruñan DBH titulua eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio, interesatuak bidali kurrikulunak 630-53-577 telefonora. Sukaldeko laguntzailea behar da Burlatan, ez dira ikasketarik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio kurrikuluna bidali ofertasiru@navarra.es helbidera. Laser mozketan aritzeko langile bat behar da Iruñan, mekanizatuko erdi maila edo antzekoa eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio kurrikuluna bidali seleccion@sercotem.com helbidera. Ari soldadorea behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio kurrikuluna bidali seleccion@sercotem.com helbidera. 3 hezitzaile laguntzaile behar dira Iruñan, integrazio sozialeko goi mailako ikasketak izatea eskatzen da, behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali procesoauxiliar@gmail.com helbidera. Kars aktibitateko 3 monitore behar dira Uharten, mekanikako ezagutzak baloratzen dira. Aldi baterako kontratu eginen zaio kurrikuluna bidali kartingarea@hotmail.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Donestebe.